Gu beti saiatu izan garena da, guk ulertu duguna edo behintzat atera zenean edo atera genunean, ordura arte nahiko elitistak edo ziren edukiak modu herriko edo popular batean kaleratzea, ez? Eta horregatik adibidez, Debalde edo Musutruk ateratzearena. Askotan hori beti nazten da hori, ez? Musutruk diren gauzak edo popularrak direnak kutreak izan behar dutela. Eta guri asko gustatzen zaizkigu gauz kutreak, baina gu bagera fotokopian bitartez lan egin dugunak eta baina, bueno, baita ere sinesten dugu egin daitekela produktu bat eta Debalde kalean jarri, berez atraktiboa dena eta kalitatezkoa. Gaur egun izango dira osotara igual 100 bat, ez dakit iritsiko dira, baina 100 bat pertsonak kolaboratu dutenak eta oso esparru ezberdinetakoak, ez? Guk egiten duguna da aldizkari garaikide bat, saiatzen gara garaikideak izaten. Eta gaur egun egiten diren gauzak islatzen eta proposatzen. Hau da, atera genuen 0 alea, ale pilotua, eta hor, atzanean ikusten zuen moduan, Lucie sexo pelikularekin batera edo atera zen, hasi que ja batira urte batzuk atera genuna. Eta hori izan zen 0 alea, eta hau da, lehendabiziko alea, hemen Ruper Ordorikaren betaurreko pagatu horietako eskina bat ikusten da. Debalde pixkat ezagutzen duenak ikusten du oso gai ezberdinak eta oraingoak eta atzokoak eta direla, baina ez diogula sekula esaten jendeari zer jantzi behar duen, edo zer dagoen orain modan, edo zer ez dagoen. Ale honek adibidez arrakasta handia izan zuen, argazkilari batekin kontaktu egin genuen, tiponek lan egiten zuen arrantzale bezala. Eta berak ateratako argazki oso ederrak eta ikusgarriak kaleratzea lortu genuen. Hendik gutxira Estatu Batuetan jaso zuen argazkilaritzaren Pulitzerra edo bigarren sari moduko bat. Guretzat irudi batek ere irakurketa bat baino gehiago izan dezake, ez? Edo 1000 irudi batek 1000 interpretazio izan ditzakela eta guk pixkat horretan saiatu gera. Irudiari edo irudiaren munduari kantxa ematen eta horrekin gauzak kontatzen eta esplikatzen. Oraintxe bertan amaitu dugun webgune berriak bi zati nagusi ditu, ez? Bata da, hau da berez ateratzen dena, eta hemen egunero egiten ditugu hori guk hortik zehar eta ikusten ditugun gauza interesgarriak edo bitxiak edo zintzilikatzen ditugu. Izan daiteke, ez dakit, eslovakiar batek ez dakit zer egin duela Berlinen, eta guri hori interesatzen zaigu. Ez du zergatik izan behar Euskal Herrian egindakoa edo euskeraz bakarrik egindakoa. Guk euskera eta ingelesa erabiltzen ditugu, baina komunikatzeko gure hizkuntza delako eta modu naturalean horrela egin degolako, eta kanpora begira ere, ingelesa delako, hizkuntzarik logikoena kanpora ateratzeko. Eta gero bestetik, sortu dugun proiektu berria edo Arteziak izena du. Zintzilikatu dezake hemen bere ilustrazioak, argazkiak, bideoak, musika, eta da gune ireki bat. 25 ale egin genituenean, guk horrelako zenbaki borobilak edo ospatu behar ditugunean, saiatzen garena da guk disfrutatzen. Kasu honetan erabili genuen 25. alea izango zela monografiko bat Japonen inguruan, eta horretarako Japonera jo ginen. Gauzak horrela egin behar dira. Eta hau da adibidez, 50. alea edo ospatzeko egin genuna, Jose Belmonteren ilustrazioekin edo oso hemen
inguruan daukagun ilustratzaile izugarria da. Osea, Jose Lunde makina bada erakutsi zizkigun bere kuadernoak, eta, bueno, kuaderno osoak dira, pieza, altxorra. Horretan funtzionamendu ere bada fanzinarena, ez, azken finean, zaletasunagatik egiten dugun aldizkari bada. Osea, ekonomikoki ez dauka zentzurik, ez dauka inongo zentzurik Debaldek. Baina hori ere gustatzen zaigu, ez? Ekonomikoki zentzurik ez duen zerbaitetan lan egitea, ze, bueno, beste hainbat onura ateratzen dizkigu. Batzutan experimentatzen dugu, batzutan ondo ateratzen zaigu, beste batzutan ez. Baina, bueno, igual akaso hori, ez? Akaso arlo bisuala gehiegi jorratu ez den herri honetan, edonorkolako zerbait egiten duenean, dirudi, ja hori ez, modernito hitza jartzen diozu eta jazta. Bueno, guri gustatuko litzaigu, asko ez gehiago izatea.